600 urte inguru kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek behintzat hala zidan kontatu. Enbatitzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen. Euskaldunontzat barruan altxorra hundiak eizek hartzan. Zudako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez. Jo nuen itxas barrena, bihotza dardara eginez. Murgildu nintzen ur gardenetan, harakatu ongiare haitzetan. Han zegoen tinkaturik, goroldioak estalirik. Indar guztioz bultzatzen, altxor kutxa zabaldu nuen. Atzera egin ninduen, uin handi bat altxatu zen. Inorez zapaltzeko gogoa, zapalduak ez izatekoa. Hau da gure urguilua, altxor guztien iturria. Eta hola ez pasan, saren ezatela kalabazan. Ipuitxit barregarriak kontatu nizkizuen plazan.